Inoiz inork ez du baimenik eskatu aske izateko, eta ez gara orain baimena eskatzen hasiko. Ez baikara izango baimena eskatu ezkero. Aske izateko ez dugu inoren ez ezeren baimenik behar. Gara, bagarelako, aske. Kataluniarrek ere ondotxo dakite hori. Desobedientziaz eta inori baimenik eskatu gabe, askatasunaren bidean pauso historiko bezain erabakigarriak egiten ari dira eta egingo dituzte datozen aste eta hilabeteetan. Urriaren bateko erreferenduma tartean. Mugarri izango bada ere, urriaren bata ez da azken pausoa izango, bidean aurrera jarraitzeko beste urrats garrantzitsu bat baizik. Pauso hori sendotu eta lagundu beharrean gaude gazteok. Herri zapaldu horreren askatasuna denon askatasuna baita. Honen aurrean, gazte agerraldi honen bitartez, gure babes eta elkartasuna adierazi nahi diegu herrialde katalanei. Bide batez, baimenik ez aske izateko lelopean, gure herrian ere independentziarako bideari ekiteko dinamika aurkezten dugu gaurkoan. Gure hautua argia baita. Nahia, beharra eta aukera delako Euskal Herriak ere independentzia. Nahia da, oztopoak oztopo hori nahi dugulako. Isilarazi nahi izan bagaituzte ere, horixe adierazi dugulako hamarkadatan zehar. Ez dugulako onartuko estatu ustel hauek erabaki dezaten gure buru eta gorputzen gain. Are gehiago, nahi hori adierazteko eta gauzatzeko bidea ere bada. Hautesontzia jartzea bera ere delitu bilakatu nahi duten estatu hauenpean, auzia ez da independiente izan edo ez erabakitzea. Baizik eta independiente izatea, ze izanen garen askatasunez erabaki ahal izateko. David Fernandezek esan ohi duen bezala, independentziarako bide demokratikorik ezean, independentzia da demokraziarako bide bakarra. Beharra da. Errepublika propioaren aldarrikapena ez da gure beharrekin zerikusirik ez duen kapritxo zoro bat. Kontrara, Euskal Herritarrok eta gazteok era duinean lan ikasi eta bizitzeko ezinbesteko tresna da. Dependentziaren kosteak ezagunak ditugu, bereziki gazteok. Horren aurrean dena aldatzeko hautua da errepublika. Per cambiarlo tot. Madrilgo mordaza, lomce, lan erreforma eta bestelako inposaketei aurre egin eta baliabide kolektiboak behar kolektiboen zerbitzura jartzekoa. Aukera da, demokratizaziorako aukera bakarra delako. Ez dago Estatu Espainol eta Frantsesa demokratizatzeko inolako aukerarik. 78ko erregimenarekin dena lotuta eta ondo lotuta utzi ondoren, monarkia, elite ekonomiko eta enpresariala, konferentzia episkopala, guardia zibila eta beraien zerbitzura diarduten alderdi politikoak jaun eta jabe dira. Aitzitik, hori da Estatu Espainiarra demokratizatzeko zentsura moziorik eraginkorrena. Espainiaren batasun sakrosantikoa baita aipatutako erregimenaren zutabe nagusia. Kataluniarrak frogatzen ari diren bezala, errepublika propioaren alternatiba aukera erreala da. Ez da hemendik hamarkadatara lortu dezakegun aldarrikapen utopiko bat. Orain eta hemen lortu dezakegu. Beti gora, ambizioz, gaurdanik estatu bezala pentsatuz eta ekinez, inoren zai egon gabe gurea eraikiz. Euskal Herrian ere bide horri ekitea dagokigu. Hori da katalanei egiten aldiegun elkartasun keinurik eder eta eraginkorrena. Ernaiko militanteok herri honen askatasunaren historia idazteko gure konpromisoa berresten dugu. Eta bide horretan gure ekarpena egiteko dinamika abiatzera goaz. Irailaren 28an kalera ateratzeko eguna jarri dugu gazteok. Baimenik eskatu gabe aske izan nahi dugula aldarrikatzeko eguna. Ez dugu baimenik eskatuko historia idazteko. Ez dugu baimenik eskatuko oraina eraikitzeko. Ez dugu baimenik eskatuko libre bizitzeko. Bizitzea hori baita, posizionatzea. Atzo Kupek esan zuen bezala, ara kumensa el mambo. Dei egiten diogo Euskal Herriko gazteriari irailaren 28an kalera irten eta Euskal Herri aske, sozialista, feminista eta euskalduna aldarrikatzera. Baimenik ez aske izateko. Euskal Herriak independentzia. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora Euskal Herria feminista! Gora Euskal Herria sozialista! Gora Euskal Gazteria!